Ekialdearena izan omen da 2021. Chill Mafia, Thatcher, Zibilbedi eta beste askoren musikak astindu ditu gure belarriak eta Sumendiko Labak egin du Iruñerainoko bidea. Hori gutxi balitz, bertsolari txapelketa nagusiko finala ere badoa, Beketik Nafarroa arenara. Zer demontre gertatzen ari da Iruña herrian. Han ez doazu bizkar naiz, ongi etorri zulora. Asteko gaur 3 lagun elkartu zaituztegu hemen eta ez dudanez hanka sartu nahi laguntza eskatuko dizuete zuei, adibidez Niko, ez dakit, azaldu diguzu nor zaren, zertan zabiltzan eta zergatik zauden hemen. Ni Niko naiz, zuk esan duzun bezala, eta Eskabianen parte naiz, eta baita ere Oskarbi argitaletxeko kidea. Amets? Ni Amets naiz, Ibilbedi taldeko kidea, eta hemen nago, proposatzen dizuguzunaren inguruan eztabaidatzeko edo hitz egiteko edo. Hori zukerak gero, Beñat zurekin. Ni Beñat eta Chill Mafian kantatzen dut, eta produkzioan baita. Ametsen nahi baduzu zurekin hasiko gara, ez? Eztabaidatzeko prest zaudela esan duzu. 3 zarete musikariak, 3 iruñerrikoak, kanpotik ikusita aurten badirudi iruñerriko estena musikalak estanda egin duela, ez? Iruñerrian bertan nola ikusten duzu hori? Egiaz gertatu da estanda hori? Galdera hau egin izan digute gehiagotan, eta egia da, zaila dela hori barrutik ikustea. Objektiboki, esan nahi dut. Barrutik bizan dugu bai egin batean estanda baten gizan, pertsonalki tokatu zaigulako ere ez dakit gehiago mugitzea, edo ingurukoak ere mugitzen ikustea. Kanpotik ez dakit zepuntaraino den ikusten den berdin, edo ematen duen gehiago dela, ez dakit saretan edo eman zaion bolagatik. Nik pertsonalki bai horrela bizi izan dudala, baina esate dizuana ez dakit den barruan nagoelako edo benetan horrela izan delako, kanpotik ere. Niko sareari buruz ari zen eta... Bai, zen nik ez dakit, guk Eskabian Eskabian taldean estandan, ez da inoiz egon estandan dirik Eskabianen barruan beti izan dugu nola horrelako garapen super motel bat, ez? Eta kanpotik nik bai ikusi izan duela Iruñerrian, egon dela estanda bat, ez dakit kulturalki, musika arloan bai egon dela, kriston estanda, atera irelako 2-3 talde, eta inoiz edo aspaldi, ez zeudelako talde, betianik esan dugun talde handi hoiek, euskal eszenaren parte, eta orain daude Iruñerrian sorturikoak. Eta bai direla, baina ez dakit, hainbeste boom egon den, edo sareek hori adierazten duten. Mugimendu bat bezala, baino, rollo ez da soilik bizpahiru talde daudenak errekonozimendu izan dutenak. Artegaraunean ari dira pasatzen Iruñan gauza pila bat, baina talde guztien artean badago elkarturgaketa bat, sabes? Horregatik kontsideratzen dut bai gertatu dela zerbait. Ez da, que rollo ja ez da lehen bezala Iruña, eta Iruña sigue siendo una puta mierda. Baina, sabe, no? En plan, ez ze Ibilbedi eta guk izan, edo Thatcherek izan du arrakasta. Ez, nik, esanten duan eta... Baizik eta, gauza asko hartu dira, sabes? Eta dago elkartrukaketa bat, elkar hausnarketa bat muy jarta, no sé. Beñat, ala ere, esaten zenuen mugimendua izan dela, handiago izan dela, baina kanpotik adibidez bai ikusi da, ez? Chill Mafiarena, Iruñerriak estanda egin badu, Chill Mafia izan da bomba nuklear bat. Zuek nola bizi izan duzu hori, eta ez dakit inguruko taldeekin, eta nola bizi izan duzu hori? No sé, nik inguruko taldeekin guapo eta ere ikusi eta nolabait jende asko motibatzen zela, sabes? En plan, adibidez el Jofi ikusi duk una motivada del copón edo... No sé. Eta gero ere, ematea erraztasun oso handi bat, nolabait Iruña iaz izateko 4 pringauz, baizik eta zentral guretzat alokatzeko eta nahi ditugun taldeak sartzeko, sabes? Zentzu horretan Niko, arreta deitzen du, nola oso estilo ezberdinetako taldeak ari diren, ez? Elkarrekin harremanean. Aneztasuna dagoelako igual kaleetan, ez? Horregatik dela uste dut, eta nik bai ikusten duela, bai Iruñeko edo bai Euskal Herriko estena aldatzen ari dela, ez? Hainbat estilo daudela eta hainbat estiloiek balidoak direla publikoarentzat. Are gehiago, publikoak zerbait ezberdin abiatzen du.
ja betidanik edo duela 10 urte, ez 10 ez gehiagi, 6 urte zeuden taldeen goraka horiek, ja ez dakit gaur egun pasako diren edo ez. Eta zuk esan duzunaren, karo, adiez, Joferen adibidea jarri duzula, berak ikusiko zuen, posible da horrelako zerbait polita egitea nire lagunek egin dute, edo nire ondoko jendeak egin du, banoa sako lanera. Eta hori bai dela motivazioa, eta talde bat ateratzen baldin bada asko aterako direla. Eta hori bai, eta talde asko daude Iruñerrian, aterako direnak ere lagunen edo ezagunen progresio ikusiz. Ez que ere harren dago, en plan, entzulegoen aldetik, rollo lokuroi bat post-Covid, no? Muy jarta, ez dakidala noiz arte iraungo duen. Baina COVID-aren ondoren ezin da deus berdina izan, sabe? Edo nik ere notatzen dut, kontsumitzen duan entzuteko tabarri ez da... Ez dela berdina ez? Keba. Edo asko zanetzagoa da, edo, no se, behar dut kanbio bat. Eta parrandetan ere, sabes? Ezin dut aguantatu lehen aguantatzen dituen parrandak. Ez dut aguantatuko berbena bat txosna batean. Nire koño. Ikusiko zaitugu, Ez dut uste. Ez, igual ez dakit. Amets, ari zaretelako, ateratzen gauzak. Egunerokoan adibidez nolakoa da talde horien arteko harremana edo zuen kasuan? Hori ipatu behar nuen, nik uste horrek ere baduela zer ikusia eta baduela eragina oso harremanuna dago orokorrean Bai, flipas. taldeen artean. Berdin da zer egiten duzun. Errespetu handia nik esango nuke. Bai, nahiz eta igual ez gustatu berez egiten duena edukia edo, baina hor atzean dagoen guziarekin askotan edo gehienean ados gaudenez, ez dakit laguntzen ditugu ingurukoen proiektuak. Bai, dago nola, oso ikuspuntu komunitario bat, no? Mikrosistema bat. Bai. Eta natope, hartzen hau pila bat. Jende egotea gola eta ez kompetizioan, sabes? Batzuetan nahiz taldea ez ezagutu, taldearen parteideak ez ezagutu, pertsonalki, taldea, gero kaletik joaten zara eta igual gurutzatzen zara ezakize taldeko batekin, igual ez duzu berarekin inoiz hitz egin edo ez duzu berarekin solasaldi bat izan, baina agurtzen duzu. Zergatik ez? Zerbaiten parte gara, parte hori, ez dakit, hori bai dela bitxia. Baina nire ustez ere badago musikatik arago doan zerbait. Nik hauen musika, zuek izan baino lehenago nik ez menulako hori konsumitzen, eta niretako ere balio izan du horrek. Betitz egiten da esi batzuk bota dira, ez gainontzeko ondako, guk nik behintzatu esaten banean, ni ere hor sartzen naiz. Eta holako musika bat konsumitzera heldu baldin banaiz, bada ere badakidalako zer dagoen horren atzean, eta horren atzean dagoena gustatzen zaidalako. Eta uste dudalako, bai, ez dakit nahi dudala hori ere babestu. Nire gertatzen zaite, nik modu ezberdin batean ikusten dut ezagun baten edo lagun baten proiektua, ezagutzen ez dudan pertsonaren batekin konparatuz. Ez que ez daunen aurretik egin lagunak gutxi gara. Irruina oso txikia dek, ez duten genuen denak elkar. Baina ez noen beste horretara, nahiz eta nire laguna izan norbait, ez baldin baut ikusten bere diskurtsoa gustatzen zaidanik edo aportatzen duenik zerbait, errespetatuko dut, baina igual ez zait gehiagin interesatzen. Baina igual nahiz eta nire laguna ez izan ikusten baldin badut, bai, ez dakit asmoak eta... Gure kasuan ez da el rollo de support your local scene porque sí, ¿sabes? En plan, egiten dugu support hori egiten gustatzen ze. Sinisten dugulako benetan, bai. Bai, ez da rollo nire irikoa denez, apoiatuko, sin más. Baina kasu honetan, no sé, nik ikusten dut Iruñan hartzen den dena eta nago super emozionaturik, ¿sabes? En plan, guau, que guai. Agian nahiko argi ari zaretea azaltzen zer gertatu den, baina galderarik egokiena da galdetzea zergatik. Guk galdetu diogu zergatik hori, Edoi Etxarterik, Katakrak proiektuko kideari eta idazleari, beraz, Edoi, zurea da hitza. Bueno, nik esango nuke motibo diferentengatik gertatu dela 2021 ekialdearen urtea izatearen zera hori, ez? Batetik eta biztan da, nabarmentzeko ima da, hor jende talde bat egon dela, gaitasuna izan duena, bere izgarriak izan diren arte lanak sortzekoa, ez? Hori nondikan heldu den, beti da oso gauza zalantzazkoa, ez? Nik esango nuke baduela alde batetik tokiak, seguraski, zer dakinik,
Urlatako gaztetxe, Arrotxapeakoa, Maravillas, eta bar. Gero nabea bezalako tokiak, gero toki ez diren tokiak, Zubipeak, Ibai Ertzak, edota berez musikarako pentsatuak ez dauden, baina musika egiten den tokiak, zeraginik Katakrak, ala Iruñeko herriko taberna, Garazi, ez dakit. Eta gero badagola importanteena, jendea, ez? Uste dute alde batetik talde hauetan egon direnek denek eduki dutela oso zentzu kolektibo bat, elkarlanerakoa, taldeen baitan, baina baita ere beste taldeekin, beste eragileekin, beste disiplina batzuetan aritzen direnekin, eta gero baita ere oso harrera entusiasta egon dela, ez? Esango nuke, gola duen urte batzutatik ona Iruñerrian alako entusiasmo bat, ez? Norbait posible da maskara bat ere ez interesatzea, baina Iruñkokoa irudituko zaio gauza bat importantea, ala zerragenik igual ez zaizula bereziki gustatzen New Orleanseko musika, baina irudituko zaizula Broken Progress Band edota King Bombo gauza importanteak direla, ez? Elkartzeko, egoteko, pentsatzeko. Ez dakite, nik uste luzerako ematen duela, eta zuek luzean aritu zareten ez, zuek entzun ez dituzte bez. Zergatik ari da gertatzen hau Iruñerrian, bainat zer dago ekosistema horretan? Gauza asko, COVID-a, obvio. Por cierto, ongi hitz egina, edo etxarte de la kuria. Ez ditut inoiz ulertzen, baina oso ongi hitz egiten duzu. COVID-a, Iruñak ematen duen nazka. Osea, el mítico lelo hori de los punkis de Pamplona pesta, es que egia da. ¿Sabes? En plan, hain leku itxusi batek generatzen du erreakzio bat. Muy hartan ikusten aintan nahi ez. Eta erreakzio izan da, pues ateratzen ari den gauza denak, ¿sabes? Joder, polita da Iruña. Iruña es una puta mierda. O sea, se está bien en esta capital, no sé qué, Tijuana en bruto, puta madre, baina una puta mierda, eta irundarrak ere dira asquerosos. Ni baita, ni barne. O sea, baina es puta mierda. Baina zergatik duzu azaldu pixkat gehiago hori. Pues garela, con unos aldeanos sectarios del copón, tío, eta unos sectarios de puta madre, ¿sabes? En plan, no sé. Baina uste duzu mugimendu hau dena atera dela horren erantzun gisa. Ez diot dena, diot beste faktore bat, ¿sabes? En plan, ala nola izan den COVID-a, ala nola izanen den egon diren aintzindari guztiak Iruñean, rollo Iruñkokoa, no sé qué, Iruña hori Jamaika klase ere sartuko nuke aintzindari horietako batean, ¿sabes? Nik uste elkartu garela nola hainbat kolektibo edo hainbat eragile edo hainbat pertsona eta zerbait egiteko gogoekin. Ez zerbait ni planeado de voy a hacer un proyecto, sino justo kontrakoa, zerbait naturala. Nik nahi dut egin nire proiektua, eta Ametxek nahi du egin bere proiektua, eta Beñatek nahi du bere proiektua egin de parkour. Osea, hainbat gauza eta dena bateratu da eta dirudi Iruña dela herria, osea, hiria. Ez askotan esaten dela, Iruña is the place to go. Horri lotuta, gauzak egitearenari lotuta, ez? Iruñkokoa aipatu duzu, baina Amets, zuke grabatu aurretik esaten zenuen, ez? Gauza asko egin direla euskaraz, baina helburua hori izan gabe, euskaraz egitea izan gabe. Niretzat eta nire kasuan behintzat hori diagako importantenetako bat. Iruñkokoa aipatu duzu, orain laba ere badago, badira olako proiektu batzuk, betetzen dutenak justo Iruña bezalako leku batean eta euskarak leku duin bat izan dezan, bete behar duen gakorik importanteena, eta da euskara izatea objektua eta ez subjektua, izatea tresna eta ez helburua, ez egitea zerbait euskara salbatu behar delako. Osea, horrekin nire belaunaldiak ja ezin du gehiago. Gure belaunaldiak ezin du gehiago. Keba. Osea, jazta. Nik uste lortzen ari dela orain hori, pixka bat olako proiektuak, edonolakoak sortzea, dinamika hortan, euskara nahi gabe hor dago, nahi gabe, ez da nahi gabe, baina modu implizituago batean, eta erabiltzen da, erabili behar denerako, tresna gisa, punto, baina bada proiektu bat. Uste duzue Iruñerrian izan den, estanda hori izan dela aurretik Iruñerrian egiteko, gauzak egiteko zegoen moduari jarraitu zaiolako, edo gauzak egiteko moduarekin apurtu delako?
nik ustela jarraitu zaiolako, hau da, ni estena berdinean 10 urte daramazkit eskabianekin, eta hainbateko eta jende, buma eman duen jendeak, hainbeste urte daramazki ere, beste proiektuetan, eta orain loraltu da boom hori. Ni odos nago, zu ez? Ez nagoela ados. Iruditzen zait, igual haustura txiki bat bai egon dela, edo kanpotik ala ikusten dela, baina dela zegoenari eman zaion erantzun natural bat. Hori, bai. Osea, beti honen da diferentzia bat aurreko generazioekin, ez? Baina... Eta pasako zaigun guri ere. Bai, baina... Datorrenak gauza bere ginen du. Gero gure ondoren datozenak, en plan, izanen dira gure semeak, naiz eta ziurreski gauza asko egin dituzte super desberdin, sabes? Eski ez zegoen egiteko forma hori eta Sustraian Records da autogestioaren adibide bat super jartu ez. Eta musika munduan, osea, zuk izan dituzu 10.000 talde, lehenbizikoz, eta jarrituzu ez duzu ezetxi, ez duzu gelditu, eta orain izan da zure buma, beste, baina nik uste ez. Follow your dreams. Ya tienes meme, tío. Ez dakit beste gauza bat egiten, tío, musika sin más, baina memeak. Iruñerrian azken urteetan aipatu gabe ezin dira utzi, ez? Erretxapeako gaztetxearen eta Marabillasen itxierak, niko horrek adibidez, nola eragin dizue? Karo, guk nik eskabianera eramango dut, eta guk egin genuen lehenbiziko aurkezpena, lehenbiziko disko aurkezpena, izan zen Erretxapeako gaztetxean. Karo, baina Erretxapeako gaztetxe jazegoen kapaturik duela COVID baina asko zeleanago. Karo, baina... Musikarako gutxienez. Bai, musika. Osa, jazetzen kontzerturik egin ez. Ez, musika aldetik Iruñerrian ez dago horrelako espaziorik. Baina aurretik, bai izan dela tresna bat nola talde xumeek, edo ezain xumeek erabiltzeko. Gaur egun, dagoen errealitatea da, musika aldetik ez dagoela azpiegiturarik. Zerbait guai edo zerbait autogestiona ez dago. Edo taberna super txiki bat, incluso igual hori ere ez, edo ya directamente zentral edo zentral edo totem, ez dago besterik. Bai, eta taberna txiki horretan ziurranik ez dizute pagatuko. Eta ez dago besterik. Osa, bai dago besterik, baina ez montatetu lotu, baina oso zaila da horrelako gauzak edo proiektuak musikalki. Ez dago tamaina erdiko espaziorik. Egin dezakezu autogestioa, pero en sentido más capitalista la palabra, ¿sabes? Bai, autogestiona con dinero de por medio, como las empresas, supongo, ¿sabes? Bai, baina zer, joateko zentralera. Bai, oida. Claro, baina eski guk, zuek bai, baina guk ez dugu zentraletetzen. Eta nora goaz. Ba, nik egiten uste dut, que si nos ponemos con 8 grupos de Iruña, llenamos Navarrarena. Te lo juro por mis muertos. Eta egiten uste dut, Bai, baina diut, zergatik bai, ez, en plan... Bai, nik oso ardi dut. Zergatik behar dugu horako zerbaitera. Ez dakit. Pues ez dago lagoko beste azpidea. Hori, baina utxune hori bada. No, de la hostia. Utxunea, bai. Ya bete du Remik, supongo, la kalea, no sé. Contrapeso, ¿sabes? Nazka ematen duen ez Iruña, pues está Remik con una bici de puta madre. Para... Azpiegiturari buruzari gara, baina adibidez oso errotuta dago entxegu lokalen ideia, ez? Baina zuen kasuan adibidez, etxetik egin duzu, nolakoa izan da hori? Hautsi da derrigorretzen entxegu lokal bat behar denaren ideia? Ez dut uste, zebe bateria bat baldin baduzu ezin duzu etxean egin, sabes, jazta. Hautsi da gure kasuan egiten dugulako genero oso konkretu bat, non estudio profesionalenak dira, pues logera puta bat azken finean. Osea, edo bajera bat, baina sin más. Baina bai behar duzu entxegu lokal hori, eta Iruñan daudenak, pues tampoco mola mucho, egia esan. Ez dira oso dakoazu noainen... Ez que berez, Iruñan, pentsatzen baldin baduzu, Iruñan... Karo, Iruñan bertan ez dago ez. Karo, Gaztediaren etxeak. Eta ordutegi finko batzuetan, gero joateko, zuek Irunberrin, guk Berriozarren, Noain, Orkoien, eski Iruñan bertan ez dago. Poligonotan. Dena poligonotan, kanpoaldean. Ez dago, karo, zaila da ere, baina egon daitezke pila bat, bajerak montatu, baina... Ja, hori zaila da. Espazio ez ari ginen, aipatu duzu lehenago Laba ere, guk Labako Jasmineri galdetu diogu, ea, zer dagoen proiektuaren atzean. Laba. Guztion hauetan dago hitza, baina ez imaginatzen dituzun motibo geologikoengatik. Kasu honetan, Laba Euskal Herriko hiri buruzagitik dator. Bai, Iruñetik. Baina zer da Laba? Jarraitzen bagaituzue ikusi duzue Laba sare bat dela.
Garela, zarela, zaretela, zuek ere bai, nahi baduzue. Euskararen eta kulturaren inguruan zerbait berria, ausarta eta konplexurik gabe egiteko gogo zeunden lagun batzuk. Geroztik, kuadria handitu da eta handitu da eta handitu da. Euskara eta euskarazko sorkuntza erdigunera ekarriko dituen espazioak eskaini nahi diegu hiriari eta munduari. Labak egiteko modu bat ere sortu nahi du, Iruñari begiratzeko beste era bat, non eta Gazteluko plazan. Horrek, zehazki, zer erran nahi du? Laba oholtza, sormen laborategia eta konplizitateak josteko espazio bat izanen dela, baina baita ere kafetegia eta kultur produktuendako denda bat. Horretarako, 2021ko uztaian crowdfunding kanpaina abiatu genuen eta 30.000 euro lortu genituen. Bai, horri esker dagoeneko hasi gara lokaleko lanekin eta urte berriarekin batera ateak parez-parez zabalik izatea espero dugu. Gauzatxoak datoz. Iruñerriko eta Nafarroako esena artistikoa, musikala eta kulturala presente baitago. Eta badakizue, 2021 ekialdearena izan bada, 2022 ere bai, ze demontre. Ezagutu dugu pixka bat gehiago Laba, ezagutu ditugu zuen proiektuak, aipatu dituzue beste talde edo artista batzuk. Ez dakit zein gehiago ezagutu behar dugu, ze talde gehiago aipatu behar ditugu. Nik uste 3 egon bargarela ados Broken Brothers Brass Bandekin. Bai, eta Iruñarola, en plan, Iruñarola, Katak Crack, Broken Brothers, Esamier, Broken Brothers Brass Band, ala peñita. Hori dena. Nik uste guztio iragin egin digulako gure proiektuak burutzeko... Peña hori egon ditzaletan, Bai. gertu duen guztiaren atzean. Baina parte, 3, okerretu bat emanago, bai edo irakasle gisa izan duzu zuek jon, ez? Bai. Edo proiekturen batean elkarrekin egon. Bai, Jon Celestino da bitzaletan egon den tipo bat, Eta bastante jarto. Sustraian Records, bai. Bai, Sustraian Records ere super jarto. Egin zuena bere garaian ja ez dute segitzen, baina... Bai, hori ez izan oso da. fuerte. Hori, eta gero musikaldetik nik uste burutik taldea. Pues igual gazteak direlako edo ez dakit zergatik beste arrazoi batengatik ez dutela nola boom hori eman, baino oso ongi daude. Eta baizera niri asko gustatzen zaizkit, jorratzen dutela funk bat super berria eta orain atera dute diska bat super ona dela. Nik uste burutukik eginen duela. Boom, ez? Ez baldin bada orain, Bai. Bai, nik ere uste bide dutola. bat aurrera igual bai. Ja. Taldeekin eta jarraituta igual bainat aipatu behar ditugu gazteleraz aritzen diren beste talde batzuk edo beste artista batzuk ere. Nisatu nituzken plan indispensable. Bueno, nahiko tipo interesgarri iruditzen zait, eta erain desente izan duena Iruñerrian Germán Carrascosa, dela gitarrista bat, ibilizan dena Indian gehien bat, en plan Germán Carrascosa y la alegría del barrio. Rollito Nebula eta olakoak. Ez dakit nora. eske, tio, nik egun da nola indie mugimendu txiki bat, azertu izaket tipo hori, Las Melenas, direla un grupazo que te cagas. En plan, biratu izan dute mundu osotik eta direla hostian ez eta gazteleraz kantatu. Eta no se, eta Jofe ere. En plan, Jofek ez du gehien bat euskaraz egin inoiz ez, baina... Joder, duela Jofe eta Peña hori izan ziren Jofe hasi zen duela asko. Duela asko, eta izan zen lehena Iruñerrian sartu ziona autotunelita barren serio. Bai. Bai, osea, bat zegoen baten bat, baina zen marzianada. Neri okurritu zait ere Moises. Bai, baita ere. Rapero, bai, niri asko gaztelera talde bezala. Bueno, talde edo bakarlari edo, Bai. ez dakit nola esan. Eta Benjart. Eta Benjart, jode, barkatu, eskatzen zait. Benjart, gainera Benjart dela gura ita, sabes que feo, barkatu Benito. Bai, gainera Benito izan da super epicentro, tio, bere lehenengo kantak, bere lehenengo fase artistikoa da, berak grabatzen bere auzoko hijitoei, eta egiten movida bat super jarta edo grabatzen al chaval que se acaba de escapar del koa. Koa dela Nafarroan adingabekoen zentroak eta bar. Eta es muy jarta, osea, Benjart da tipo Celestino zentzu hortan, rollo pertsona askoren aita. Eta Beñatek ez dakit nola, bai, Beñatek. Darama asko ere ez, musika egiten. Bai, 8-10 urte erraz. Jo, En plan... ja, orain eman du buma ere, zuekin batera.
Azkena Iruñean horrelako komun batean egon ginen, Sanferminetan gogoratzen? Bai, orduan ere zure zain egon nintzen. Ordutik ona, Iruñean gauza pila bat gertatu dira. Eta hori ez dela Sanferminik egon. Horregatik izango da. Sanferminen esperoan ematen dute urtea, ondoren 10 egun festa eta beste hainbeste ajearekin. Pentsa, zenbat denbora libre sorkuntzarako. Goazen ondoriotara, zer dauka Euskal Herriak Iruñerrian gertatzen ari denaz ikasteko? Horitu behar dute gu garela zuen kapitala. Eta horregatik gertatu izan da hau Iruñean, neurri batean ere, zelabi. Eta ikasi behar du ere musika generoek ez dutela inbeste inporta. En plan, asko garrantzitsua dela zure estena sortzea, hori elikatzea rollo bartze bat izango balitz bezala, sabes? En plan, lehetxai esarra lako txofika. Bai, nik ere izitu ezagutzen oso ongi beste leku batzutan nola taldeen harremanak zintzu diren, baina hori nik uste badela gako bat. Talde guztien arteko harremanak onak izatea eta bestea besten proiektuak ere. Bai, eta ez babesa soilik zure irikoa delako, baizik eta en plan. Bai, txingizten zurlak hortan. Bai. Eta Iruñerriak zer ikasi behar du? Nire ustez askotan aipatzen da, esi asko bota direla, gauza asko aldatu direla, generoekin lotuta askotan. Baina oraindik badirela identitate kontuekin askotan, beste gauza asko diren bezala, musikak ere hainbatean definitzen zaitu. Eta zentzu hortan uste dut erkidegoan edo ikusi dudanagatik zabalagoak direla aukerak. Edo jendeak ez duela hainbeste hautatzen. Esan nahi dut hautatu, esan ez hau bai, hau ez, hau zait komeniz, ez duan irekin bat, ez dakit. Igual hortik pixka bat. Hortan arazoa ez da identitate hori izatea baizik eta izatea super esklusiboa, ez? Berriz. Nik behar dut musika genero bat neure burua definitzeko. Ze denok egin izan dugu. En plan, me explico, ez? Bai. Baina arazoa da hori bihurtzen denean zerbait super esklusiboa, sabes? En plan... Ezin zarela hortik atera. Hoi da. Osea, definitzen nahu entzuten dudana eta musikarloan gehi maiten dudana. Horrek ez dut esan nahi dena gustatu behar zaizunik. Baizik eta zin duzula isa bat jarri ezagutu gabe edo esatagatik, eske nik hau ez hasieratik, ez dakit ze pentsatuko duen jendeak nitaz edo ez da nire... Hori Iruñerriak ikasteko daukana eta zer falta da Iruñerrian? Lehen aipatutako azpiegiturak. Espazioak. Bai, espazio hortainak, ez? Bai, ez izatea edo oso txikiak edo supermasiboak. Bueno, eta ez izatea soilik enpresa pribatu batean atzean, sabes? Eta nik uste ere diru laguntzak edo ez egin noren laguntza bai ekonomikoki eta bai hori azpiegitura jartzen, baliabide gehiago. Eta komentatu dugun etortzen, en plan, diru laguntza horiek euskara sustatzeko direnak beti geratzen dira Euskal Autonomia Erkidegoan, sabes? Beti erkidegoan eta beti gainera edo normalean jende berdinak gelditzen ditu ere. Dena pixkat aldatzea eta ez monopolizatzen beste eta Nafarroara eta Iruñera iristera ere baliabide horiek bai diska bat grabatzeko, ensaio lokalak sustatzeko edo delakoa, bai. Dena delakoa. Hasieratik ari gara estanda horri buruz edo boom horri buruz hitz egiten, baina hala ere ez dakit bote duen horrek alde ilunik edo zama bat edo karga bat izan ote daiteken. Nik uste duela arrisku bat oso jarto dela heltzea burusoil bat monopolizatzera. Rollo Euskal Rock erradikalarekin gertu duzen bezala. Rollo heltzen da tipo bat, asmatzen duena etiketa bat, sartzen ditu tipo horiek denak enun sako, ez? Eta ateratzen dio etekina horri. Nik uste dukala arrisku hori, sabes? Agertzea norbait, jo que se. Eta erratea, hau da Iruñerriko eszena berria, sabes? Olako termino pomposo bat edo lo que sea. Baina hori nik uste hartu delako kontuak dimentsio bat berez, ez dakit noraino, ez dakit dimentsio hori noraino den erreala edo den benetakoa. Sareek eman diote kriston bola, ematen du hori dagoela Iruñan eta ez dagoela beste deus. Eta askotan zuk baina eta aipatu izan duzu, ematen du orain, eta gure kasuan ezein beste baina zuen kasuan, zuk esaten duzuena, dela, eske lo han dicho los de la Chill Mafia. Bai, eta gara pringau puta batzuk. Osea,
nik badut ere barne gatazka bat, ez dakit ze puntaraino musikari edo aurpegi publiko izateak, aurpegi ezagun bat izan da, orain hartu behar duzun zure gain, esaten duzunak beste batzuengan eragiten duena. Hori oso zaila da, aurrekoan hitz egon Yo no sé ginen, decirte. katakraken eta da berdin, oso Hori, zaila da, hori. nola zer egin, zer ez egin, zergatik bai, zergatik ez, baina... Eragina du zuk egiten duzunak, Claro, baina hartu eragina behar duzu duela argi horren dago. ardura guzia. Ez dakit, ez dut batere argi, azken egunetan egia esan horregatik ez dut lo egiten. Baina argi dagoena da ez dela heldu behar la akademia zuri kasu egitera, sabes? En plan, no sé. Ez, baina ez baldin bada akademia da, Sí, baina da gazte nik eta beti esan eski dut, berdin zait. zu zara, Ja. zuk bombazoa ematen zutenean, beinatzen un ente publiko, edo mente berdin da. Eta jendeak berak esaten zuena, hartzen zuen como un argumento de autoridad. Hori, Como que tiene más autoridad, eta bera ez da horrela. Eta uste dut horrek soilik, dakarrela zerbait txarra bi aldeetara. Bai beinateri, putada bat da, berak berendako. buruan izango duelako, eta bai besteari. Zen, ze hostia den beinaten aholkua, 16, 15 edo 23 urteko sopelanako neska batentzat. Osea, ez dela, eta hori apurtu behar dugu burutik, fanatismoak horiek hautsi behar dira, zen bestela ez dago ezer Ba, politik, idolotasun hori eta hautsi behar da. jazta. Gainera, edonor erabiltzea autoritate orgullo bezala da una falacia de puta madre. Hor, En plan, erabiltzea egiten edozen da. argumentu sendotzeko es una tonteria. Eta ere gehiago autoritatea ni banaiz, sabes? Que soy su normal profundo. Ja, baina da lo que gusta eta hori da. Orduan, Pues que es lo que hay. Onaino Iruñerriaz esateko zeneukatena, eskerrik asko gaur zulora hurbiltzeagatik. Zuei, nahi duzuenerako Instagramen eta Twitterren aurkituko gaituzue, eta bestela, 2 aste barru ikusiko dugu elkar. Bitartean zaindu.